Triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron, triki-traka, triki-tron! Barnon ote nintzen ni, Baionara joan zinen, zertara? Bezetan ondo pasatzera. Egunaz musika ugari, zezusuzko anabari, soinu eta txispaz dantzari. Barnon ote nintzen ni, Bilboran joan zinen, zertara? aste nagusia ospatzera. Mariaia hor dator, gora besota zangoak, hau da musika zoroa. Barnon ote nintzen ni, Donostiara joan zinen, zertara? danborra da jotzena. Asukaldariak plazan, hasi gau ez tarrapatan, egunaz jotaketan zan. Barnon ote nintzen ni, Mauleran joan zinen, zertara? Baskaradan dantza egitera. Aniz jauzi aintzindarik, oiuka buame hori, txorrotxak goiti kantari. Barnon ote nintzen ni, Gasteizera joan zinen, zertara? Blankaren festak ikustera. Zeledoni ongietorri, blusekin algaran jarri, gauta egunez irri ta irri. Barnon ote nintzen ni, Iruñera joan zinen, zertara? Sanferminetan gozatzera. Festa bezperean riau-riau, zezenak harrapatuko hau, gora txaranga rikitirrau. Barnon ote nintzen ni, Joan zinen fezetara. Iaupa! Arratsaldeon lasarte! Ei, nik hemendikan dena ikusten dut, eta batzuk ez duzue arratsaldeon esan, Batez ere hor atzean dauden batzuk, bai. Arratsaldeon lasarte! Hori bai, aizue, hau trikitraka trikitron da, Tren geltoki zoro, dotore eta xarmangarria. Ezagutu nahi duzue? Seguru? Ba, zabaldu ondo begiak eta... Penagarria, aspergarria, pazelo galea dudan. Baina, nor da bilizketan? Hau alda tren geltoki gogaikarri jasangaitzetan egargarria. Ba ez dugu ezagutu nahi. Ia, nor da bilorri lupean marka, Ia, erakutsi arpegia. Hemen nago. Zu altzera, esamezak eta txutxumutxuk ari dena. Bai, aspertzen ari naiz. Non dago gure bihotzetan bizi den makinista paregabe hori. Non dago Euskal Herriko aur guztien idoloa. Non dago Pepillo, Saltxero eta Barregarria. Trena aparkatzen geratu da, baina laster etorriko da. Hori bai mutikoa hori. Txalo beroa merezi du. Ea! Hori hau. Ozenkiago! Hori da. Eta orain oinak lurrean astindu zomenduko dugu. Zalaparta mortala! Ea, haupa Pepillo!
Aizu, biztan da Pepito ikaragarri miresten duzula, bai? Baina oraindik ezakigu zu nortzaren? Roko naiz. Roko? Zer roko? Lasartekoa. Roko Lasarte? Aizue, morroi hau zuen herriko alda. Ez duzu inoiz ikusi? Bai. Mutil, dirudienez Lasarte aldean ez zaituzte ezagutzen? Lasarte esan dut. Gaizki esana. Usurbil esan nahi nuen. Usurbilgoa naizta. Roko Usurbil zera orduan? Tira. Eta hobi izango dugut nire herrira joan hemen harrausika hasi baino lehen. Itxaro pixka bat, nora zoa zain azkar. Etorri onera eta Pepito ezagutuko duzu. Mil esker, presakan abil. Ia, itxaro pixka bat. Aizue denon artean animatuko dugu, Roko, bai? 1, 2 eta 3. Roko! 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 Eskerrik asko. Mil esker, eskerranitz. Orain banoa, aio. Itxaro pixka bat. Etorri onera eta zure idoloa aurkeztuko dizut. Seguru gaur ez dela etorri. Banoa, agur belur. Itxaron! Nik esango nuke, Hemen dagoela, ez da lagunok? Kaixo, Pepito. Kaixo, segurola. Ai! Gezurtzia, lotxagabea, ekarri berehala zozketa kutxa, Eta gero konponduko ditu nizurekin kontuak. Ai, ze uste du honek, Mozorrotuta, zuaietan eri engainatu egingo gaitu dela? Ez jauna, Ez. Ez zozketa egingo dugu, ia gauza pixka bat lasaitzen diren. Eskerrak, zuek nagusiak baino umore hobea duzuen. Eta gaur ere ez diguzuen utxik egin. Ze mordoa dagoen gaur. Ia balagunok, beti bezala talde gorriarekin hasiko gara, bai? Ander, Otagi! Ia nu dago, Ander, etorri! Etorri berehala! Hau, Ander! Kaixo, arratsaldeon, konten altzaude? Bai. Haze sorpresa, ezta? Bai. Tira, talde gorria osatzera goaz orain? Bale. Ederki, ikus ezagun talde gorrian, zein dan bigarren lehiakidea. Arkaitz Murzabal! Ia non dagoen Arkaitz? Arkaitz Murzabal, hementxe dator! Guapo! Hau Arkaitz, atxaldeon! Ze mozorro daukazu? Ondo. Ze mozorro da daukazuna? Ondo azaudela garbida, motel? Ze mozorro dau? Spiderman, ez da? Bai. Guapo, etorriztea, lehiatketan parte hartzeko. Tira balagunok, talde gorria osatuta daukagu. Eta orain ikustagun nortzuk osatuko duten talde urdina. Hementxe dut lehenengoa. Ander López! Arratsaldeon, Ander! Arratsaldeon. Zer moduz ondo? Bai. Bai, zure partaidea ezagutzeko gogorekin? Bai. Oso ondo. Partaidea esan dut taldekidea esan nahi nuen, ea. Nor dugun hemen? Mireia Aizpuru! Kaixo, Mireia? Kaixo. Zer moduz? Ondo. Ondo, bizikletara mateko prest? Bai. Bai, ziur, oso ondo. Zagutzen ditugu gure bitaldeak. Hori da, beraz, gauza besterik ez zaigu falta. Ze jaten du Felipe lagunok, irekin hasten da eta karekin jarraitzen du, Zer da? 1, 2 eta 3. Hori da. Ikatza, hoxe, pixka baten bilagoaz eta berehala etorriko gara. Final erdia antolatzera, gero arte. Guazen atzera.
lasarte! Arratsaldeon kuadrilla, ondo altzarete? Bai! Begira ba. Hemen dator, sukaldaritza eta gozogintzaren magoa. Ale, hop! Zapore eta kolore guztietako pasteltxori goxoenak ekarri ditut. Ze, gustatzen? Ai, Begira. Marrubizko pasteltxoa nor ditu gustoko? Eta txokolatezkoak? Ba, pastel hauek denak nireak dira! Geldik, zomorroak! Pasteltxo hauek nireak dirata. Bihotz gabeak, kupidarik gabekoa, misedez, baina zuku gastrikoetan itoko gaituk. Bost axola. Dena den, pasteltxo bana emango dizuet, mesede bat egiten badidazue. Begira, nik orain Pepitxorekin hitz egitera joan behar dut berehala, eta bitartean, zuek pasteltxoa zeinduko dizkidazue. Ados? Ez diatonden denitu txerri? Gu biok hemen pastel goxo, fin, eder, moñoño, hauekin bakarrik eratzea? Bai. Intimitatean? Bai. Ederto, zoi segundo bat? Ez zauk inongo aratxorik. Agenda libre xaukeat. Dikere, txigritan? Banoa orduan. Banoa, baina esandakoa. Ez zurbildu eta ez ukitu ere egin pasteltxoak ondatu egin daitezketa, Boli horpegia geratu zaiz. Zelatan dago, zelatari pastela begiratzen, ondo. Hori esan du txerrik, ez da? Pastelak begiratzeko, bai ala ez? Bai, esan du, Eta nahi izan eskero apurtxo bat ukitzeko. Això, mesedez, fundamentu pixkat. Esan du, begiratzeko bai, eta ukitzeko ez? Ezin eskoa, ni miopea naiz guztiz, eta bera, ez dut ezer ikusten, lentetxoak zikin jada euskat, ez dut ikusten. Ikere ez, txibiton, begira. Ikere pitorik ikusten espaduk, orduan, kontrolatzeko, eskuetan hartu beharko ditziagu. Bai. Txibiton, kontu bat. Eta nola jakingo dugu, zenden marruizkoa, txokolatezkoa, zuekin ez doa kontu hau, hau? Zaten zailo ni kontabilitate arazo bada, inventarioa egin beharren. Zendu lertzen zuen? Erki, txiribiton, erki ikusten. Txiribitonek txokolatezkoa kontrolatu du. Eta hanik orain, kremaskoa leku seguruan jarri beharko dut, Txiribiton, abiadura horren hasi gaituk, Horren izango duk, inventario oso egitea. Ederki, txibiton, erretilua, garbi utzi duk, Tira, horra txirrik ez dik garriko egin beharko, Aserratu ingo dela? Mesedez.
Txiribidon, geroz eta azkarra goaiz, Pepitxorekin nahiko hitz egin dut eta goseak amorratzen nago. Non dira nire pasteltxoa? Zer gertatu da hemen? Baina, non dira nire pastelak? Ze arraio gertatu? Mirri eta Txiribiton, deskuidoan nire pastela jenan dituzue? Hau izan duk. Hau? Bai. Baina, oilesko triste bat izan dela sinistera zinei bidazue, ala, ze? Irri, baino. Oiasko gaiztoa zuan, Oiasko demonioa, Eta gu momentu hortan despistatuta gaitzen den, Aurrak despistatuta. Eta nahikoa bukatu dira akabo aitzekiak Mirri eta Txiribiton. Listo! Tira, Txirri, pastelik geratzen iztenez, honen esango duk, Oiaskoa merindatzea. Oiaskoa, Txiribitonen erara egosia, Oiaskoa... Tira. Kosea, denak kendu didazu eta... Tira, Txirri, mira. Orain, Oiasko gaiztorrek alde induenez, ja berriro lagun talde bat gaituk, eta hori ospatzeko, horrena, abestitxo bat egitea izango duk. Bai, Ba, lagun taldea baldin bagara, hemen argi dago norden hemen kapitaina, ez da? Ni neu. Beraz, nik aukeratuko dut ze kantatuko dugun orain. Tira. Opera? Motelez. Ba, kantatuko dugu, barrebusa, edo tortolika, edo hobeto. Penak azteko, honena, txirrista txingoan ibiliko gara. Txirrista txingo! Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Zitu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrikan oa bidez zapaletan. Txirri, Chingo, chango, chungo, txirri, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Ziztu bizian, goitik behera, altan pagora, izerditan, koskondietan, saltokan abil, korrikan oa bidez zapaletan. txirri, Chingo, chango, chungo, txirri, chingo, chango, chungo. Chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Chirrista chingo, chirrista chango, chirrista chingo, chango, chingo, chango, chungo. Amaitu da festa, ikasteko ordua da. Haze festa? Baina zenbat aur dauden hemen? Eta denak hartajorran, ez zer egin gabe. Baina, zer egiten duzue hor gora begira? Maialen, favorez, atera atzamarra sudurretik oraintxen bertan. Tira, gaur zenbakiekin saiatuko gara. Matematika. Bai. Ez altzaizue ba gustatzen. Eta ez aldakizue orduan kontatzen. Ai, eskerrak. Tira, froga txiki bat egingo dugu orduan. Ados? Ea ba, kontatu nirekin. 1, 2 eta... Oso
ondo! 4, 5 eta... Ikaragarri! 7, 8 eta... Oso ondo, itzela! Eta orain, munduko galderarik zailena. Zen badira bat gehi bat? Tira, lasartearrak, nahiko ardiak zareten matematika kontuetan, Laister ikusiko dugu, txirri mirri eta txiribiton ere hain ondo molatzen diren. Gero arte? Ideia partailea. Zuk, bai, txaloa! Ubi. Ideia. Edalontzia, sapia kartak. Ideia, garbitu. Wiki. Ideia. Wiki. Ideia. Sapia hartu. Ezerrez. Ez bota. Ezerrez. Aurra begiratu. Aurra begiratu. Ezerrez. Aurra begiratu. Ezerrez. Ezerrez. Ideia. Edalontzia. Hartu. Erakutsi. Handikan. Ideia. Kartak. Kartak. Edalontzia. Nastu. Nastu. Hola. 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 Kartak. Ideia. Kartak pasa zu. Bale. Azkar. Hartu karta. Erakutsi. Ya está. Ideia. Erdian sartu. Nania, nastu. Kartak. Kutxan. Ideia. Karta, gogoratu. Bai? Ideia, garbitu. Wiki. Karta, gogoratu. Bai? Gogoratu. Bai? Ideia. Deno kartian. Kartak. Edalontzian. Ideia. Denok karta pentsatu. Bat, bi, hiru, pentsatu. Gehiegi. Ideia, karta. Koloria. Zenbakia. Koloria. Posteko bihotza.
ekideteko edo saiesteko. Eta orain, oztu baino lehen gaurko grau ikazkinak zeintzu diren ikusiko dugu. Lehenengoak Ander Otaegi izena du, ezta Ander? Bai, zenbat urte dituzu Ander, esan publikoari? 9. 9, eta zer da lagunekin horrela gehien egitea gustatzen zaizuna? Futbolean jolastea. Nola ez, mutila izan da, eta izu galdera bat, futbol jokalaririk gustokoena? Karpin. Karpin da, ara, ia ba, karpinek kainago sartzeituzu, baina ikatzarekin noski. Eta bigarren partaidea, Arkaitz Murzabaldu, ez Arkaitz, atxaldeon. Aizu, Arkaitzu bat urte dituzu? 7. 7, eta galdera bat, zer da jateak gehien gustatzen zaizuna? Txuleta. Txuleta? Ara! Aizu, banik uste nun Spidermanek euliak edo jate zituela? Ez? Txuletak orain ez da? Aizu, ba, Spiderman peto-peto azarela erakusteko, egin publikoari zer egiten du Spidermanek sarea botatzen duenean. Horrela, txaloa beretzako eta zorte hon talde gorriari. Primeran, eta orain ezagutu ditzagun talde urdineko partaideak. Nor dugu mutiko jatorra hau? Ander López. Ander López, oso ondo. Konta eguzu zein den zure zaletasunik gogokoena? Patinetan ibiltzea. Patinetean ibiltzea, ara, primeran. Eta patinetean ondo ibiltzeko ondo bazkaldu beharko da. Zer gustatzen ez zuri jatea? Makarroiak. Makarroiak, primeran, oso ondo. Eta nor dugun eskatila politau? Mireia. Mireia zer? Espuru. Oso ondo. Zein da zure zaletasuna? Futbolean ibiltzea. Futbolean jokatzea, oso ondo. Eta ze taldekoa zarazu? Reala. Realekoa? Ez aldu atera horren Realak nesken talde bat? Bai. Ban jokatu beharko duzu, ez da? Bai. Bai, primeran, oso ondo. Ezagutzen ditugu, bai talde gorriko partaideak, bai talde urdineko partaideak, eta gure izarra besterik ez da falta. Ator, Felipe! Eta pixkanaka gure lekuak hartuko ditugu, bai? Jala, beti bezala talde gorriarekin hasiko gara. Ander, hasi nahi duzu? Ba, hartu lekua, hortxe duzu, eta hortxe, hasi nahi duzunean. Aupa, motel! Bat, erki, aupa Ander! Bi, Jesus motel! Iru, aupa Ander! Ui, animo! Ui, aupa Ander, animo! Lau, osongi! Bost, aupa Ander! Ui! Sei, bikain! Zazpi, primera zaitza! Ui, ederki! Aupa Ander, zazpi sartu ditu Anderrek guztira, eta orain Arkaitzen txanda da, beraz, Arkaitz? Hortxe, ondo aurkitu duzu lekua, hasi nahi duzunean! Iepa, hau Arkaitz, animo! Iepa! Iepa, iepa, hau Arkaitz, animo! Oto zaritza, animo Arkaitz! Bat, hau pasizea bain! Bi, erki! Iru, primeran Arkaitz! Ui, iaia! Ui, animo Arkaitz! Lau, oso ondo! Bost, Jesus mote, hartu diozu martxa! Aupa, motel! Tira ba, ederke ba, Arkaitzek bost sartu ditu, eta orain talde gorriaren txanda bukatu da, beraz, xeri bankuan momentu baten, eta talde urdinarekin jarraituko dugu. Ander eta Mireiaren txanda! Tira ba, Anderrekin hasiko gara, bai? Hartu zure lekua hortxe, eta hasi nahi duzunean. Aupa, Ander! Aupa, motel! Iepa! Bat, oso ondo! Bi, ederki Ander! Ia ba? Ui, aupa, bizarra motel! Ui, animo Ander! Ia ba? Ui, ia, ia! Ui, iru! Sartu da bai azkenean! Lau, primera zabiltza Ander, ia ba? Bost, oso ondo! Sei, gara, harri zabiltza Ander, ia ba? Zazpi, oso ondo! Zortzi, primeran! Bederatzi! Ui, ederki, etorri Ander, Ander! Tira ba, Anderrek guztira bederatzi sartu ditu eta orain Mireiaren txanda da, beraz, Mireia hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean, Aupa, animo! Mireia! Ai! Iepa, ia sartu da baina, ez? Ai! Ui, aupa Mireia! Bat, ia ba? Bi, oso ondo! Iru, primera zaitza! Ai! Ui, ia! Lau! Oso ongi Mireia! Bost, sartu da! Genial! Ui, ia ba? Sei, oso ondo! Ai! Ia! Ai! Ederki ba, etorri Mireia. Ba, Mireia guztira 6 sartu ditu, beraz, guazen danak aurrera. Ia final erdian zer gertatu da. Etorri ona, etorri ona, Gure lehengo lekuak bitxe. txukun jarriko gara, eta lagunok final erdia horrela geratu da. Talde gorriak
Hauxe egin du Anderrek 7 sartu ditu eta Arkaitzek berriz 5, beraz guztira 12 dira, oso ongi dago. Oso no! Eta talde urdinean ikusi duzue, Anderrek 9 ikatz pusketa sartu ditu eta Mireiak berriz 6. Beraz, 15 ikatz pusketa eta final handirako txartela! Baina talde gorria ez da etxera eskutsi jungo, motxilak mesedez ebentxe ditu beraintzako opariak. Eta etxera motxilekin eta zuen txabekin jungo dira. Beraz, esan bezala talde urdinak finalera pasatuko da. Ondoren ikusiko dugu bizikleta zeinek eramango duen, Gero arte! Agur, orain txegatoz, guazen! Erne guztiok, zabaldu kuadernoak, matematika klase hasiko da orain. Arratsaldeon, Andereño Rosita, eta mila esker erakutsi behar dizkiguzun ikaskaiengatik. Bai. Mila esker zuei bengoz puntuan etortzeagatik. Tira, hasik ingo gara. Txirri, zenbatu 0-tik 5-era. 0, 1, 2, 3, 4, 5. Txirrikaketan plos! Zure txandan, Mirri, zenbatu 5-tik 10-era. Kosk, pei, xabi, mortzi, reketeratzi eta mar. Errepikatu mesedez. Kosk, pei, xabi, mortzi, reketeratzi eta mar. Nola? Ez dizut ezer ulertu. Tira, txiribiton, argitu ezazu zer esan duen Mirrik. Barkatu kankailu baino, zuri ere ez dizut tutik ulertzen. Nik esango dituz gertatu den, Andereño. Bi hauek, arpaiole monumentalak dira, Andereño, monumentalak. Eta hi berriz, tontolatiko esferikoa. Eta hi babalore profesionala. Nahiko da! Martxa honetan ez duzue batuketa triste bat egiten ikasiko! Gezurra, Gezurra, Andereño, Txiribiton eta biok, munduko batuketa egilerik handienak eta honenak gara, Batuketak egiten dakizue? Harrigarria! Ze ongi! Berehala ikusiko duzu gainera. Txiribiton, goesamak. Ui, Lasartearrok, Erne. Berehala zuen aurrean, munduko batuketari zailena ikusiko baituzue, nola egiten den. Eta, ojo, gainera inoren bizia arriskuan jarri gabe, Eta kalkuladorarik erabildi gabe, Zenbat dira? 6 eta 4? Hori uste duzue simpleok. Berehala ikusiko duzue, benetako emaitza zein den, Zen dugu beraz? 6! Txiton, batuketa ikurra falta zaik, Eta orain galdera. Zenbat da galdera hundiagoa? Zenbat? Hau da maitza. 6 eta 4? Txirrimakailau! Ala baina, azte batuketa xelebrea. Belarri gorriak falta zaizkiolako, Bestela prefektuak. Txiriton, artista gaituk. Ergelak, petralak, kaikuak zarete, babaloreak. Biurria, alproja biurriak zarete, hori da. Eta kaiku monumentala. Geldio, Oi, Amerikanuen bombardeak baino arriskutsuagoa zarete. Oi! Desesperanteak zarete, Ea, klasea amaitu baino lehen, azken ariketa behintzat ondo egiten duzuen. Mila esker, Andereño, nire gaitasuna adierazteko ematen didazun aukeragatik.
honek baserriko txorizo potolo bat aurkitu duela geltokian. Maitanek 4 zatitan moztu du. Eta Pepitxok zati bat jandu. Zenbat zati gelditzen dira oraindik? Oso erreza! Maitenek 4 zati egin baldin baditu, eta Pepitxok bat jan baldin badu, 3 gelditzen dira. Bat Andreño Rositarentzat, beste bat Maitanerentzat, eta 3. niretzat. Oso ondo txirri, ederki. Gaizki, oso gaizki, erantzun desegokia. Baina, zergaitik diozu hori mirri eta txiribiton? Argi dago Andreño Sosita, txiribitonek txorizo oso baian duelako. Ale, gaur meriendatu gabe geratuko aixe, buru handi. Meriendatu gabe, harrapatzen bazaituztet, txikitu egingo zaituzten mirri eta txiribiton, txikitu egingo zaituzten! Ederra panorama! Eskolan baino beto, zoroetxean beharko lukete 3 hauek! Deskantxatuta gatoz lagunok. Baina Felipek oraindik gosea dauka, beraz, orain ere ikatza emango diogu, eta bide batez gehien sartzen duena izango da gaurko gure irabazlea. Hautagaien artean lehenengoa Ander López dugu, 9 urte ditu, patinetean ibiltzei ikaragarri gustatzen zaio. Pelikulari gustukoena El Señor de los Anillos da, eta bere lagun Andori Martin eta Oian agurtu nahi du, beraz, muxu handi bat diatzen dugu hemendikan. Txala beretzako! Hori da, eta nor dugu senyorita politau, Mireia Aizpuru Zarauztarra izuek 8 urte ditu, eta eskolako ikasgairi gustokoena lenguai omen du. Hori bai, eta sendia eta lagunak agurtu nahi ditu hemendik, beraz, emaiogun txalo zaparra dau. Oso ondo. Eta orain, gure Felipe besterik ez egun falta, beraz, Felipe, ator! Animauta ez da? Hartu zure lekua eta hasi nahi duzunean! Hau, Pander! Iepa, ba! Donzia ziztea! Hau, Pander! Bi! Ederki! 3! Primera Pander, ya ba! Ui! Ya! Ui! Ya, ya! Lau! Hau, Pander, animo! Ui! Ui! Ya, ya, sartu da! 5! Oain bai! Hau, Pander! 6! Primera zaitza! 7! Ederki, Ander, etorri primeran ibili zara, Ander. 7 sartu dituzu guztira, eta orain Mireiaren txanda da, beraz? Aupa, Mireia, hementxe hartu duzu zure zure tokia, lekua, eta hasi nahi duzunean. Epa! Beharki asistea! Bi, primeran! Ai, Mireian! Ya ba! Ai! Aupa, Mireia! Ai! Animo, ez urduri jarri! 3, erki! Ya ba, 4! Aupa, Mireia! 5! Primera! Aupa! 6! Ederki! Ai! Ya ba, 7! Bika, Mireia! 8! Oso ondo! Aupa! Mireiak 8 sartu ditu. Guazen danak aurrera eta ikus dezagun finalan nola geratu zaigun. Lagunok, Anderrek 7 sartu ditu eta Mireia berriz 8, beraz gaurko irabazlea Mireia da. Opariak mesedez! Aupa, Mireia, gure txapelduna! Opariak, hementxe oso ditugu! Tira ba, Ander ez da eskutxe jongo etxera, berarentzako raketa ikaragarri hau duguta. Zorionak, Ander! Eta Mireia, gure txapelduna handia, bizikleta dotore hau eramango du opari. Zorionak neska eta zuen txalo zaparra da. Hori da! Oso ondo! Beraz, gaurkoan ere asatu dugu, Felipe, beraz orain trena hartzera goaz eta gure opariekin jolastera. Gero arte laguna! Agur, gote.
Xabi horrela despistatuta? Etzekiat, motel, aztu intzaidak. Aiztuta, iso, aiztuta! Eta ik zer egiten du? Nik? Bai. Jo, pelas, niri ere astu zeidak. Ara, eta ik txiribiton zer? Ize egiten duk hemen. Guau, honi ere astu egin zaio! Ai, astu zait, ai, astu zait. Ze buru txarra dudan dena asten zait. Ai, aztu zait, ze buru txarra dudan dena azten zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, ero izait, ai, ero izait. Ai, ze baldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, erori zait, ai, ze baldarra naizen, dena erortzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, zikintu zait, ai, zikintu zait. Ai, zenarratzan naizen, dena zikintzen zait. Ai, zikindu zait, ai, zenarratxa naizen, dena zikintzen zait. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Ai, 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 ai. Ai, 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 ai. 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 Again. Ideia, musika. Emakume bat paziatzen. Ideia, bakero bat. Bere zaldiak. Ideia, bakero tontuena. Napoleon. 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 Ideia. Admirantea. Admirantea. Lurra! Lurra begian. Ideia, txirrindularia. Txirrindularia. Bing, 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 bing. Ideia, txinatar bat. Ai, oso. Oso. Ideia, katekista.
Gero katekista. Lehenengo komunioa. Romano bat. Ideia nire izeba Margarita itxusia, nola? Ideia torero bat. Ole! Hola! Ideia monja. Apaisa. Ideia pirata, bai? Pirata, bai? Pirata txaloak, bai? Eta oain bai, pirata itxusia. Mutileak? Kaixo, kostata, baina azkenean San Felipe eskola puntuan jarri dut berriro. Zer, polita da, ez da? Hoixe, eta txukuna. Eta gainera aurrerantzean autoeskola izango da. Zuek badakizue kotxeak gidatzen? Eta bizikletan ibiltzen? Eta patinetea ganora zeramaten? Ba, erne guztiok, gaurtik aurrera geltoki honetan edozein tramankulu manejatu nahi duenak, karnet atera beharko du, gidatzeko Rosi baimena! Ea ba, datozela berehala, oraindik fundamentuzko karneta ez dakaten kokoloak. Arratsaldeon berriro handiño modosita. Arratsaldean, Mirri. Hau desgrazia zu berriro hemen ikustea. Oin ere, ongi haziaiz, motel ongi haziaiz. Ea, egon gaitezen pake santuan, bai? Eseri irura patxara ederrean. Ederki. Txirri... Otxo, Mirri, mejoratzen haziaiz, mejoratzen. Mil esker. Handeriño, txirri babukeriak egiten ari da. Babukeriak, ire ipurdiaren erdi-erdian ingo dian ikurrengo babukeria, txatxu alena. Txirri, Mirri eta txiribiton, eseri bengoz eta zintzu portatu entzun. Eskerrik asko, txiribiton. Kalamidadeak, ez zinezkoa da zuek gidatzeko baimen ateratzea. Sartu zaretenetik, istripua besterik ez duzue sortu. Gogoratu, notarik onenak ateratzen duenak, karneta eramateaz gain, moto zoragarri hau ere eramango du etxera. Txo, Andreño, hasi zaitezken eduzunean, gaut egun egoneiz ikasten eta egundoko azterketa egingo dut. Ondo da, txirri, zurekin hasiko naiz. Bia, lehenengo galdera. Zenbat errubera ditu kotxe batek? 4! Ez jauna, 5 errepustuko aztu duzu.
guztiak ibiltzen dira. Errepidetik, ala autobidetik. Auskalo, autobidetik? Ez horixe, izenak berak adierazten du. Astopistatik, astopista. Ibai astoa, txirri, belarri luzeak besterik etzai falta. Hirugarren eta azken galdera. Nola deitzen da, 3 gurpil dituen bizikleta? Bizikleta? Trizikleta? Ez mutil, trizikloa. Kakazarra, utxe egin duzu txirri. Karnetik gabe eta motorrik gabe gelditu zara. Ridikulo galanta egin du, barregarri geratu aiz. Zure txanda mirri. Ea bengoagatik ganorazko zerbait egiten duzun. Kasu praktiko bat planteatuko dizut. Zatoz ona? Ni oso praktikoa naiz, Bai. Zatoz. Imaginatu, hemen zaudela, geltokian. Bai. Eta aur bat aurkitu duzula zaurituta. Eta nola izena du aur horrek? Berdin dio, aurrak zauri lorria dauka oinean, bai? Baina berdin diola berdin diola ez. Nola argituko du kasua aurra zein den ezagutu gabe? Juanito du izena, konforme? Juanito Agirre Gomez Korta Irureta Goiena Ola Sagasti? Bai, horixe bera. Arrazoi txibitan, ezin eskoa du, bai? Zergaitik? Kopelaz, Juanito Agirre Gomez Korta Irureta Goiena Ola Sagasti, ederki ezagutzen dugulako, eta espaita aurra 53 urte ditu. Beraz, gaizki planteatu duzu kasua, Andereño. Berdin da! Garrantzitsuena da, norbait zaurituta aurkitu duzula, bai? Bai, baina hurrengoan kontu zibili, bestela ezin dut ondo argitu kasua, gaizki planteatzen baduzu. Begira, pertsona hori ospitale honetara eman behar duzu. Azkar, larri dago eta. Bai. Zein izango litzateke biderik motzena? Esango zut, geltokian aurkitu dut aur zauritu, ez da? Juanito Agirre Gomez Korta Irureta Goiena Ola Sagasti. Orduan, eso, 53 urte baitu horrek. Lehen da biziko gauza, zaurituta goten danean batek, goza izaten du, eta egingo nuke, jatetxera eraban. Zerbait jatera, mokautxo bat, ogitarteko bat. Eta hori janda gero, posgarri izateko noski zaurituta nola dagoen triste egongo baita, orduan, ondartzara. Eta han, ondartzan gaudelarik behengo dugu igeriketan, eta putzu batzuko euretan, eta baloian ebiliko gara, eta windsurf, eta pinsurf, eta ponsurf, eta gero, berriz ere gozituta egongo gara, orduan berriz. Jatetxera. Eta jatetxeetan gaudela, bida, txiki parkera gomelaz! Txiki parkera, sabuka kolumpioan, gora eta bera, eta gero, salditokira joango gara, saldian pixka bat ibili, astoa gainean ere bai, eta gero, geltokira. Bai, geltokira, eta galdetuko dugu, ea badagoen trenik, ospitalera eskari bateko. Gaizki, oso gaizki, baina zer da hau? Gaizki, mesede, baina hori izten zit, horrezko matrikula merezi dugula. Horrezko txotxoloa zarazu txikito, munduko ibilbiderik luzeen aukeratu duzu. Zero, ez duzu azterketa gainditu. Baina, ez diazu motorra emango? Ez. Gurpil triste bat enez? Gurpila nahi duzu? Ederki, ena izain xurra. Babo, Mirri, Aimar Zubeldi ematen duk orain. Edo be, Iban Maio. Txiribiton, zu zara azterketa gainditzeko gelditzen den hautagai bakarra. Orduan, Andereño horrela duzu, eskola, autoeskola, istea eta kitxo. Ixa, erne Txiribiton, trafiko arauak errepasatuko ditugu.
egingo zenuke adibidez, txirri kale batean kontrako norabidean doala ikusiko bazenu. Oso ondo, txiribiton! Eta zer egingo zenuke? Behin seinalea erakutsi ondoren, txirri kasurik egingo ez balu. Erakustaldi galante egiten ari zara, Ja lo creo! Baina, esaidazu orain, zer egingo zenuke? Mirri errepidearen erdian lotan aurkituko bazenu. Sinestezina antologikoa! Baina, deskuiduan Mirri esnatuko ez balitz? Opina, txibiton, nik beti kaso egiten diat. Eta gainera, txirririk kokoteko bakarra eman diok, eta niri bi. Hoi normala da, kaskezurra nirea baino gogorragoa daukalako, moñoño. Ixo, amaitu dira eztabaidak. Lagunok, lasartearrok, argi dago nork irabazi duen gaur urrezko gidabaimena. Gure txiribiton potoloak! Txiribiton! Zorionak, hemen txeduzu, zure karneta! Txiribiton! Karnetean ere hipopotamo aurpegia dauka! Eta orain, kainkainu, igo zaitez zure motor berriaren gainean! Kontu txibiton, ire pixuarekin berea ondatu ingo duke, ojo! Eta orain, oso ondo! Eta orain, eman turboari! Esan diat, mamolio, potolontzi esan diat! Dena ondatu du! Ui, Jesus Maria eta Jose! Lehen eskola puskatu didazu eta orain autoeskola! Mira, harrapatzen bazaituzet, ederoki berotuko dizut ipurdia! Pepillo! Pepillo! Ai, non zaude, Pepillo? Ai, Pepillo, Felipe martxan jarri behar dugu. Aizue lagunok, zuek ikusi duzu, Pepillo? Ez? Ze arraroa, normalean oso puntuala izaten da. Hau da zoritxarra. Hau da destinu petrala. Hau da kalapita. Baina, Pepillo gaixua, zer duzu? Sukarra igotzen ari zait. Ze sukar da ze sukar ondoko, zu, sasoi betean zade motel. Gezurra, nire bizitza arriskua jarri behar dut. Liburu hauek irakurria. Ia, esplikatu iazu dana hasiratik, zergatik irakurri behar ditzu liburu haue guztiak. Ara, Felipe martxan jartzera jarri joan naiz, bale? Bale? Eta martxan jarri orduko lehenengo bagoia sartu naiz bidaiaria kontatzeko. Eta? Eta antzegoen, nire aurrean, niri begira, bere 4 begi horiekin. Baina nor ikusi duzu? Iraganeko mamua zirudien. Nori buruz ari zara, Pepillo? Ahoa zabaldu du, eta nere izena esan du. Eta? Pepillo, zerbait ikasteko ordua da! Hartu liburuak eta hasi lanean! Baina zeinek esan dizu hori, Pepillo? Zein izango zen ba? Andere jo Rosita! Ah, Rosita! Urrengo bidaian azterketa bat egingo didala esan dit. Hori alda arazo guztia, Pepillo. Ai, gaixo jarriko naiz. Ez da inbesterako, motel, Irakurtzea
mesedegarri da guztiontzat, Adimenaren ateak zabaltzen dizkigu. Baitzera, niri bireketako lehioak izten dizkit. Esageratua. Alergia dien liburuei, bilerro irakurri orduko doministik ukasten naiz. Ara, emaiazu bat eta elkarrekin irakurriko dugu, bai? Ja, ba. Txit! Txit! Esan dizut, irakurketa oso kirol arriskutsua da. Baina, non gordetzen dituzuzuk liburuak? Non gordeko ditut ba? Peliperen tximinian, horrela ez dizkit inor lapurtuko. Txit! Galtzaundia, kalamidadea, ara, deitu berehala Peliperi, Euskal Herriko liburu guztiak ondatu baino lehen. Bai, goazen. Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Alza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Libertadea eskatzen diogu, herri honetako alkate jaunari. Eta jendea alegratzera, gaur garagu onaxek etorri. Entzun herri maitea, alaitu jendea. Susto handirik hartu gu hemen ikustean. Alde egingo baitugu festa maitzean. Eta itzuliko gara urrengo batean. Altza Felipe, trulalai, trulalai, trulalai. Altza Felipe, trulalai, trula, trulalai. Alza Felipe, trulalai.